Vicente, Sorturen Nazio Kontseiluko kideak hartuko du hitza. Egunon guztiei eta mila esker gaurko plaza hutzan parte hartzeagatik. Gaur andoainen 500 lagun inguru bildu gara, horietatik 46% emakumeak eta 28% 30 urtetik berakoak, beraz, zorionak eta mila esker bihotz-bihotzez. Bidaide dokumentuan agertzen den testu zati bat irakurtzen hasi nahiko nuke. Badira norbere gogoz abiatzen diren bideak. Badira halabeharrez abiatutakoak. Bizitza duin baten bila. Badira itzulerarik ez duten bidaiak. Badira helmugak bainoago mugek ardaztutakoak. Gogoz bezain beste halabeharrez ekin genion guk ere Euskal Herri askearen porturainoko bideari. Eta muga eta gorabera guztiekin aurrera goaz. Azken hitzartze honetan 4 ideia konpartitu nahiko genituzke zuekin, guztiekin. Lehen ideia, Euskal Herri askearen aldeko bidaian nabigatzen jarraitzen duen mugimendua gara. Askapen borroka luze honetan izan ditugu une historikoak, bidegurutze historikoak, gertaera historikoak. Eta guzti hori posible egin duten une isilak, bidegurutze zailak, gertaera zoragarriak. Izan dugu isilpeko txinaurri lana jauzi berriak argitara emateko. Azken urteetan Euskal Herria ziklo politiko berri batean sartzen ari dela diogu. Sakoneko aldaketak ematen ari dira etorkizunerako gakoak izan daitezkenak. Batetik, hegemoniaren leian fase berri batean aurkitzen gara. Azkenengo urteetan, Euskal Herria osoan eta lurralde guztietan ezkerreko independentismoak gora egin du. Handitu da, eraginkortu da, indartu da. Eta Euskal Herriaren gehiengoarekin bat egiten asmatu du. Eta orain dela urte batzuk, ametsa zirudiena atzpuntekin ikutzen ari gara orain. Eta ez ginen jaio botere politiko eta instituzionalak lortu eta eroso bizitzeko. Baina botere politiko eta instituzionalak nahi eta behar ditugu Euskal Herria eraldatu eta askapen prozesuaren mesedetan jartzeko. Bigarren gako bat, nazio auzia agenda politikoaren erdigunean dago. Burujabetzaren aldeko bidea inoiz ez da samurra izan. Prozesu politikoa ondo irakurtzen jakin eta agertzen ziren aukerak baliatzea izan da beti gure helburua. Eta orain horietako une batean aurkitzen gara. Egun, inoizko baldintza objektibo onenak daude, estatus politikoen eztabaidak oinarri, burujabetzaren bide horretan sakonekoak eta importanteak izan daitezkeen urratsak lortzeko. Eta hurrengo hilabetetan prozesu hori hauspotu behar duen herri aktibazio indartzu bat jarri behar dugu martxan. Herri libre bat izan nahi dugula ozen aldarrikatuz. Eta hirugarren gako bat, Euskal preso, ieslari eta deportatu politikoen egoera behin betiko konpontzeko aukera irekia da. Azkenengo urteetan aurrera urratsak nabariak izan dira. Kalea zapaltzen ari diren gure kideen kopuruak gora egin du. Eta ikusten ditugu gure herri eta auzoetan posa eta emozio handiarekin. Baina ez da nahikoa. Urratz berri eta definitiboak emateko ambizioa dugu. Azken kidea etzerako bidea urratu arte ditugun oztopo guztiak borrokatu. Salbuespen legediak eta erabaki judizial ankerrak etengabe borrokatuz. Horretan ari gara eta egon ziur lortuko dugula. Behin betiko denak etxera.
Beraz lagunak, une historiko batean gauden ez dakit, baina ardura eta erantzunkizun maila handiko unean aurkitzen garela ziur egon. Bigarren ideia, herri proiektua elkarrekin imaginatu eta eraikitzea etorkizunerako berme bakarra da. Herri gisa ditugun erronka kolosalei emango diegun erantzuna egingo gaitu herri. Nire ustez, esaldi honek ederki barneratzen du guretzat, nazioaskapen mugimenduarentzat herrigintzak duen balioa. Txikitik handira eta handitik txikira. Euskal Herri aske baten eraikuntzak behar duelako noski buru jabetza materiala. Estatu egiturak, lege propioak, instituzioak eta abar luze bat. Baina horrekin batera, edo hobesan da horren oinarrian behar dugu herri bat, pertsonez osatutako komunitate bat. Balore eta praktika jakin batzuk bultzatuko duen herria. Pertsona guztien eskubideen alde, euskera eta euskal kulturaren alde, zainduko duena eta zaindua izango dena, feminista, amalurraren aldekoa, antiarrazista, komunitarioa, azken finean gurea. Komunitate hori ez alda nazioa, azken finean. Ez gara aparteko galaxian bizi, eta mundu mailako joerek gugan ere eragina dute. Baina gaur-gaurkoz oraindik esan dezakegu Euskal Herria salbuespen txiki badela. Salbuespena Europan eta munduan. Ultraeskuina eta fasismoa nagusi den garai hauetan Euskal Herrian beste gorputz eta begiradetatik egiten bai diogu aurre egunerokoari. Eta hori lagunak izugarrizko altzorra da. Herri gisa une delikatu baten aurrean gaudela, daramagu urte batzuk esaten, eta orain dela egun gutxi Benito Lertxundik zioen herri zena galdua dela. Erronka kolosalen aurrean aurkitzen gara, krisi zibilizatorio baten erdian, eta bakoitza bere zilborrari begira geratzea ez da aukera bat. Erronka horiei herri gisa egin behar diegu aurre. Ezberdintzen gaituena alboratu eta adostasunetan oinarritutako herri proiektu bat elkarrekin imaginatu eta eraikiz. Eta prozesu hori ezinbestean herrigintzatik bultza egin beharko dugu. Hirugarren ideia, jatorri eta kulturanistasuna Euskal Herria goitik bera zeharkatzen duen erronka nagusienetarikoa da. 2 urtez, zu txikian, ahots ezberdinekin josten joan da hausnarketa estrategikoa, bidaide. Eta aurtengo plaza hutzan erdigunean jarri dugu gaia. 360 gradutako begirada emanez. Guretzako gai hau ez delako sektoriala. Begirada eta ertz ezberdin eta guztietatik aztertu beharrekoa baizik. Nazio kohesionatu bat izateko, ezinbestekoa da erronka hau modu egokian ebastea. Inoizko Euskal Herri pluralenean bizi gara, eta horren aurrean 2 aukera ditugu. Lehena, gure esentzietan itzi, kanpotik datozen pertsona horiek arazo edo mehatzu gisa ikusi eta jarrera defentsiboetan mantentzea. Eta egoera horretan, migrazio prozesuak gure ustez okerrak diren ertzetatik aztertuko ditugu. Gai kojunturalei lotuta eta azken finean ultraeskuinak ezarri nahi dugun markoaren baitan. Baina bada bigarren aukera bat, gure hizkuntza eta euskararen irekitasunetik eta nazio zapaldua garen heinean Euskal Herritar berri horiek askapen prozesua eta nazio prozesura nola batzen ditugun elkarrekin pentsatzea. Euskal Herria hamarkadaz hamarkada bizirik mantendu bada, etengabe bigarren aukera horren alde egin duelako izan da. Horrela egin zuen ezker abertzaleak 70. hamarkadan. Askapen nazionala eta soziala lotuz. Eta Euskal Herri langilea bezalako kontzeptuak teorizatuz. Euskal herritarra da Euskal Herrian bizi eta lan egiten duen oro. Ez gara esaten nekatuko. Esan genuen orain dela 50 urte eta gaur berresten gara.
Hortik ari garelako herria eraikitzen eta hortik eramango dugulako askatasunera. Gaurkoan, hausnarketa honen gaineko lehen ariketa kolektiboa egiten saiatu gara. Horra zuei luzatu dizuegune proposamena. Eta bihotzez espero dugu hausnarketa honetatik beteak joatea, beteak ideiez, keskaz, iniziatibez, sentimenduz, emozioz. Gu behintzat alagoaz, betetak eta gaur entzun eta ikasitakoekin gaian sakontzeko erabakimen osoarekin, benetan, betetagoaz. Bukatzeko, azken ideia bat. Guk egiten ez badugu, beste norbaitek egingo du gure ordez. Badago esaldi bat asko gustatzen zaidana eta da eserrez egitea ez da aukera bat. Nire ustez edozein mugimendu iraultzailearentzat oinarrizko maxima beharko lukena izan. Egiteko jaio ginelako, etengabe egiteko, egunero egiteko, elkarrekin egiteko, irabazi arte egiteko. Kontraesanak, zalantzak eta minak ditugu eta izango ditugu. Beste garai batzuetan izuak eta beldurrak izan genitun bezala. Eta ez ginen inoiz gelditu, ez ginen inoiz paralizatu, ez genuen inoiz atzera egin. Guk egiten ez duguna egingo dute beste batzuk, edo horretan ari dira dagoeneko, hori bai, kontrako norabidean. Gure herriaren kontra, feminismoaren kontra, euskera eta euskal kulturaren kontra, privatizazioen alde, aberatz eta oligarken mesedetan, arrazismo eta xenofobiatik, askatasun guztien kontra, azken finean. Horregatik, beste behin, hamarkada luzeetan gure herriaren alde egin zutenak, borroka egin zutenak ekarri nahi ditut gogora. Aurtengo iraiaren 27an, 50 urte beteko dira frankistek txiki eta otaegi fusilatu zituztenetik. Belaunaldi hori, aurrekoek eta ondorengoek itsaso mugituari aurre egiten asmatu zuten. Ekaitza bakoitzari aurre eginez. Jakin zuten garaiko erronkak ondo irakurtzen eta erantzuna ematen. Izan migrazio prozesuei, euskararen biziberritze beharrari, langile klasearen eskaerei eta bar luze bat. Eta gu soka bera gara. Mendi tontorreraino iristen laguntzen digun soka. Azken porturaino eramango gaituen soka. Belaunaldiz, belaunaldi indartzen doan soka. Lotuak nahi gintuzten arren, aske izateko jaio baitkinen. Eta horregatik hemen jarraitzen dugu, askatzera lotuak. Herria askatu arte, borrokara lotuak. Distopiak nagusi diren garai hauetan, nik desio batekin bukatu nahi dut. Orain dela egun gutxi Xabi Iraulari galdetu zioten 10 urte barru ze titular irakurri nahiko luken. Eta zera erantzun zuen, bidasoan ez da gehiago mugarik izango. Eta hori esaterik izango dugun egunean, porturaino iritsi garela esan nahiko du. Askapen prozesu honen azken porturaino. Eta ziur egon lortuko dugula. Herria garelako izango bait gara Euskal Herri aske, sozialista, feminista, euskalduna eta ekologista. Hau pasuek eta beti aurrera. Gora Euskal Herria askatuta! Gora herria!